Marina, gracias. Eskerrik asko, Marina Masaje, zure ponentziagatik, gracias. Eta aurrera egingo dugu, hurrengo gaiarekin. Izan ere, hizkuntza erronka berriak sortuz doa ingurunea, horretan ez dago zalantzarik, ezer estatikoa gaur egun, ez da? Are gutxiago, gaur egun, eta horregatik, irakasle eta aisialdi hezitzaileek hezkuntza sisteman funtsezko eragileak direla esatea hori ez da ezer berria, ez? Bestelako ikuspegi batetik heldu beharko genioke gaiari, arakatu beharko litzatekeena da agian, ea ingurune aldakor horrek zein egoera eta erronka berri sortu dizkieten eta sortzen dizkieten irakasle zein aisialdi hezitzaile, eta intzuzen ere hurrengo ponentzia ekarriko digunak hori aztertu du. Bigarren ponentzia beraz, irakasle eta aisialdi hezitzaileak euskararen gaur egungo bizi berritzean du izenburu bigarrenak eta Beñat Garaioren eskutik dator, soziolinguistikan doktorea bera, Urrutiko Hezkuntzako Euskal Institutuko irakaslea. Beñat. Kaixo, egun on guztioi. Lehenik eta behin eskerrik asko antolatzaileei gonbidapenarengatik, plazer handia da Marina, Mari eta Andrearen artean hitz egitea, plazerra da baita estimatzen ditudan hainbeste aurpegiren aurrean hitz egitea. Eta bueno, nik azkenengoz eskola Iztunbilan 2021 parte hartu nuen, egia esan oso oroitzapen ona daukat, eta polita iruditzen zait gaurkoan bueltan egotea zuen artean, beraz eskerrik asko. Bueno, esan bezala gaur egun UEin ari naiz lanean, argiarekin ez dakit ondo ikusten den, baina hauek dira oraintxe bertan ditugun biztak irakasle gelatik, eta bueno, pixkat udazkena hemen da, udazkenarekin batera ikasturtean bete-betean sartu gara, eta bueno, ea zemuzko ikasturtea doan hau ez. Aitortu behar dizuet pixkat nekatuta edo txispari gabe iritsi naizela aste honetara, eta atzo zorionez entxegu bat egiten ari nintzela lagun batek atentzioa deitu zian edo bronkatxoa duta zian, eta berari eskerrak desente aldatu dute aurkezpena. Orduan, ikusiko duzu testu pila bat dagoela, nik testu hori gainetik pasatuko dut, eta diapositibak eskuragarri izango dituzuenez, zuen kabuz sartu zaitezkete, sakontzera. Orduan, ikusiko duzu, ni ideia gakoetan zentratuko naizela, eta bueno, gero baita, hainbat gai jorratuko ditut, oraintxe azalduko dizuet, bai Ibanek aipatu dituenak, baina baita nire oraintxe UEin aritzeaz batera ikerketa proiektu batzuetan ari naiz, eta bertan ikusitakoa ere partekatuko dut zuekin. Bide batez, ez dakite zuen ondokoaren izenak eta ezagutzen dituzuen, elkarre agurtu duzuen, agian beharrezko izango zaizue oraingo saioan zehar. Bueno, aurkibidea labur-labur, lehenik eta behin irakaslearen papera buruz arituko naiz, gizartean eta hezkuntzan, gero hizkuntzaren bizi berritzean, euskararen bizi berritzean hezkuntzatik egin den ekarpena adierazten duen 5 argi printza partekatu nahiko nituzke zuekin, horren ostean gaur egun euskarazko eredutan irakasteak zer esan nahi duen azaldu nahiko nuke, mintzat nire ikuspegitik, gaur egungo eszenatoki horretan irakasleen papera zein den, ondoren, Aotearoan edo Zelanda berrian egin berri dudan ikerketa egonaldian ikasitakoa partekatu nahiko nuke zuekin, eta bukatzeko azken hausnarketa batxo batzuk. Orduan, lehenik eta behin irakaslearen papera gizartean eta hezkuntzan hizpide hartuta, uste dute Marinak aipatu duela, baina guraso hori Euskal Herrira iritsi denean berak bizipen batzuk izan ditu, eta bizipen
horiek eragiten diote beraren ideologia edo hizkuntza jarrerak izaterako orduan, ez? Eta irakasleen lana baldintzatuta dagoela esan genezake, ez? Irakasleak baino lehen, herritarrak zarete, bizipen pertsonalak izan dituzue, formakuntza jakin bat jaso duzue, ikuspegi eta sinesmen jakin batzuk garatu dituzue izandako bizipen horien arira, eta horrek denak eragina dauka irakatsi behar duzuen edukia irakasterako orduan, eta nola irakatsi erabakitzerako orduan, ez? Eta horretaz gain, gizartea ere etengabe aldatuz doa, eta aldaketa horietan etengabe birkokatzen goaz, ez? Orduan, horrek ere eragina dauka gure irakasterako orduan, eta horregatik esan liteke irakasleen lana baldintzatuta dagoela. Eta, pixka bat, baldintza hori irakasleen hizkuntza jarretara hurbilduta, egile askok esaten dute hizkuntza jarrerak direla, hizkuntzen bizi berritzea markatzen duten faktore garrantzitsuenetariko bat, are gehiago irakasleen kasuan, ez? Eta are gehiago testuinguru ez hain euskaldunetan lanean ari diren irakasleen kasuan. Ondorioz, agerikoa da irakasleen hizkuntza jarrerak aztertu behar izatea eta horien gaineko lanketa bat egin behar izatea. Vale, irudian ikusten duzuen hau, Marae bada, Aotearoan, edo Zelanda Berrian, maoriek 20 tribu dituzte, eta tribu bakoitza, subtribu edo leinu ezberdinetan banatzen da, eta leinu bakoitzak bere zentro soziala dauka eta bertan gauza asko egiten dituzte. Bilerak, formakuntzak, besterik gabe, lagunekin elkartzeko. Orduan, argazki hau ikusten duzuen bakoitzean, gure Maraera etorriko gara, eta pixka bat biltzeko eta hausnartzeko momentutxo bat irekiko dut. Orduan, lehenengo galdera, aipatu dugu, baldintzatuta gaudela, guk gure motxila daukagula, motxila horren arabera irakasten dugula, nahiko nuke, orain, zuen ingurukoekin, segundu batzuetan komentatzea, zergatik edo zertan zaudeten baldintzatuta irakasle gisa. Nahi baduzue hasi orokorrean irakasle gisa, eta gero, euskararen bizi berritzean nolatan zaudeten baldintzatuta. Beraz, zuen artean hitz egin dezakezue pixka bat, eta berehala jarraituko dugu aurkezpenarekin. Jarraituko dugu, nahi baduzue, hartu komentatu dituzuen ideia horiek, komentatu dituzuen ideia horiek eta bukaeran partekatu ditzakegu, edo besterik gabe, zuentzako gorde. Oraintxe bertan, bigarren blokera pasatuko gara, eta esan bezala, euskararen bizi berritzea martxan dagoela erakusten duten 5 argi printza partekatu nahiko nituzke zuekin. Hau zergatik? Ez dakit, agian oker nago eta zerbait pertsonala da, eta ni naiz batzuetan eskor jartzen dena, baina Aotearoara joaterakoan askotan galdetzen zidaten, ez gaituzte asko ezagutzen hori egia da. Eta, zer moduz doa euskararen bizi berritzea, eta, hiztun asko gara, baina, ez dakit zer. Asko aurreratu dugu lege mailan, baina, eta beti jarraipen ezkor hori, ez? Eta beraiek, gero ikusiko duzue, beraiek beste txip bat, beste mentalitate bat daukate, ez? Eta garrantzitsua iruditzen zait, baikortasun horrek, eta ez bakarrik baikortasuna modu xaloan, baizik, eta lortu duguna ondo barrenatuta, gauzak beste modu batean ikusten direlako, ez? Orduan, 4 argi printza lehenik, hartu dezagun 1980 urtea, gutxi gora bera. Eta 2023, tarte hori, 1980-2023. Zenbat D ereduan, aurre hezkuntzatik batxilergora, zenbatek ikasten zuen D ereduan 1980 inguruan, eta gaur egun edo 2023an. Baduzue datu hori? Bueno, behintzat saiatu asmatzen. Bigarrena, tarte horretan, euskara ezagutza
10-24 tarteko haur eta gazteentan zenbat aldatu da? 1980 ingurutik gaur egunera. Pentsatu, euskararen ezagutza 10-24 tartean Euskal Autonomia Erkidegoan. Euskal Autonomia Erkidegoaz ari naiz oraingoan. Hirugarren adierazlea. Tarte honetan, irakasleen ze ehunekok dauka euskaraz irakasteko gaitasuna. Berriro ere, tarte berdina. Eta bukatzeko, tarte honetan, zenbat hiztun gehiago ditu euskarak Euskal Autonomia Erkidegoan. Badituzue lau adierazleak? Apuntatu dituzu eta gero notario aurrean konprobatuko dugu. Vale, beraz, D-ereduak 15%tik 175%erako jauzia egin du tarte honetan. Euskararen ezagutzan 20%tik 175, 90-era bidean adintartearen arabera, irakasleriaren euskalduntzea 5% izatetik 90-a izatera, eta azkenengo 30 urteetan Euskal Autonomia Erkidegoan euskarak 260.000 hiztun gehiago ditu. Orduan, hau, haute-aroan azaltzerakoan, egia esan, harrituta gelditzen ziren, ez? Eta orduan esaten zuten, baina orduan zerratik zaude hain ezkor, eta, ez da, kulturala izango da, edo ni naiz. Vale, eta azaldu nahiko nizueken beste argi printza, oso xumea bada ere, nire tesia da, nire tesian 2022an amaitu nuena, D-ereduko bi ikastetxe publiko segregatu aztertu nituen Gasteizen, eta helburua zen, nolabait bizi zuten estigmatizazio giro horretan, argi printza batzuk gehitzea, hizkuntza jarreren gaian edo eremuan eta ahozko hizkuntza gaitasunaren eremuan. Orduan, lehenik eta behin, jarreren esparruan garrantzitsua iruditu zitzaidan edo benetan askotan agertu zen gaia izan zen irakasleok ikastetxearekiko daukagun atxikimendua, ez? Eta ez bakarrik atxikimendua urteetan, egonkortasun hori bertan lan egin ahal izateko, proiektuaren parte sentitzeko, baina baita motivazio hori ez bakarrik ekarpenak egiteko, baina baita sentitzeko eskola horrek zuregan inpaktu bat daukala, ez? Eta, aipu bat jartzearren, gaur egungo gizartean daukagun arazo handi batean nire aportazio egiteko aukera da eskola hau. Profesionalki, baina batez ere pertsonalki hazteko aukera ematen dit egunero, dio irakasle batek. Eta hori agian, ikuspegi filosofiko bat izan daiteke lanarekiko, ez? Baina hirugarren aipuak nik uste dut askoz modu lurrera jeisten da, ez? Motivazio hori eta esaten du lanera gogoz iristen naiz, ez da gutxi, ez? Eta agian hori da lehenengo baldintza lan batean gustora egoteko, ez? Lanera gustora joatea, ez? Eta ze garrantzitsua den lanean gustora aritzea. Hizkuntza jarrerei dagokionez, ikusi zen hezkuntza komunitate horietako irakasle eta aisialdi hezitzaileek izugarrizko hizkuntza edo euskararekin jarrera ona zutela, eta besteak beste hizkuntza gutxitua delako, gure hizkuntza delako, testuinguru globalizatu honetan mantendu beharreko zerbait delako, gure nortasunaren parte delako, baina ahaztu gabe testuinguru eleaniztun batean bizi garela, gaztelania eta ingelesa irakasten direla gure ikastetxetan, eta horretaz aparte, 100 hizkuntza gure hartan daudenak, eta horiek ere sustatu behar ditugunak, ez? Bueno, ez noa datuz datu azaltzera, zorionez hau aldatu dut, baina besterik gabe ikusteko, ez da oso ondo ikusten, baina ikusteko irakasleen hizkuntza jarrerak goi-goian kokatzen direla, iaia 100%koak direla euskararen alde, eta gainontzeko hizkuntzekiko ere oso maila altuan daudela, ez?
eta identifikatu nituen ideiagako batzuk euskara eleaniztasunean irakasten zutela, adierazten zutenak, eta ikusi zen talde motore garrantzitsu bat zegoela bi eskoletan, pixka bat filosofia horren alde egiten zuena, ez? Eta irakasle guztiak laukizu zen more horren edo talde motore horren barruan kokatzen dira. Eta pixka bat hizkuntza jarreren gaitik aldentzea den arren, ahozko hizkuntza gaitasunari buruz hitz egin nahiko nizueke. Euskarazko ahozko gaitasuna neurtzeko bi aldiz kontatu nien Matxintzaku edo Txominipurdi ipuina testuri gabeko marrazkidun liburu batekin. Horren ondoren, binaka atera ziren gela batetara, kamera baten aurrean ipuina kontatzera, eta txandatu zijoazen ikasle guztiak pasatu arte. Eta horrela, ikusi zen ikasle guztiak izan zirela gai Matxintzako ipuina kontatzeko, buruz ikasi gabe, ia ezagutu berritan, eta marrazki batzuen, eta beraien klasekidearen laguntzarekin. Horretaz aparte, ikusi nuen adin horretarako, LH laugarren mailako, euskarazko oinarrizko gaitasuna lortzeko gai zirela, eta are gehiago, baliabide aberastasun handia erakusten zutela beraien kontakizunetan. Noski, bloke bezala aztertuko bagenitu, lehen hizkuntza euskaraz zuten ikasleek lortzen zituzten emaitza hobeak, bloke bezala bataz beste, baina gogoan ditut bi adibide, Georgian jaiotako neska bat, bere kontakizuna, H bat euskerakoen ezaugarrien barruan sartu zuena, eta beste bat, Euskal Herrian 2 urte zeramatzan ikasle bat, berak ere oso gertu kokatu zuen bere kontakizuna, aberastasun eta gaitasun aldetik. Beraz, horrek erakusten du nolako gaitasuna duen hezkuntzak, eta kasu honetan, testuinguru ezain euskaldunetako irakasleek hizkuntza hori transmititzeko, ez? Hauen kasuan, euskaraz hitz egiteko ia leku bakarra edo segurenik leku bakarra eskola zen, ez? Orduan, datu hauek aurkeztu nizkienean bertako irakaslei, gogoratzen naiz, eskola batean esan zutela, uste dut konfunditzen ari zarela, hau ez da ezin da gure ikastetxea izan. Eta, baietz, hau, zuen ikastetxea da, zuen ikasleen emaitzak dira, kodifikatutako ikasle horrek izen hau du, beraz, bai, eta pixka bat horrek erakusten du, egunerokoan murgilduta gaudenean, zaila izaten da, ez, arnasa hartzea eta konturatzea zenbat gauza lortzen diren, eta ze garrantzitsua den horrelako emaitza positiboen berri izatea, ez? Bueltatu gaitezen maraera, argi printza batzuk aipatu dizkizuet, eta orain gustatuko litzaidake zuen artean beste argi printza gehiago identifikatzea. Eta nola egingo dugu? Jolasaren bitartez. Itzule gaitezen gure irakasle aisialdi hezitzaile errolera, eta pentsatut harri horriar bitartez egin dezakegula, pedra paper tizera, eta Ibanekin jolastuko dunik. Orduan, harri horriar egingo dugu, eta irabazten duenak esan beharko du bururatzen zaion argi printza bat. Hau da, hizkuntza bizi berritzen ari dela, erakusten duen iruditxo bat, bale? Prest? Harri horriar. Orduan esango dut, nik irabazi dut kasu honetan, txiripaz, esango dut, adibidez, Karrantza eta Arabar Errioxa bezalako eskualdetan, aurreko belaunaldietan egindako lanari eskerrak, euskaraz irakasten dela eta euskaldunak direla bertako belaunaldi gazteenak, adibidez. Beraz, zuen txanda jolasteko orain. 3. blokera pasatuko gara, eta Marinak aipatu duen bezala, eta gero hitzartze batean aipatu den bezala, asko aldatu da gure gizartea, ez? Orduan, ez da berdina gaur egun euskarazko eredu batean irakastea, edo duela 4 hamarkada euskaraz irakastea, ez? Hori argi dago, enaiz
xehetasunetan sartuko, esan bezala, eskuragarri dituzue ideiagako guztiak, baina aldaketa handiak gertatu dira gizartean, ez? Ze aldaketa bururatzen zaizkizue, horrela, gizarte mailan? Adibidez, aurrerapen teknologikoena izan daiteke, ez? Edo jaiotze tasa baxuak eragindakoa, ez? Anekdota bezala, Aotearoan nengoela, esan zidan batek, baina, Euskaldunek egin behar duzuena da, guk bezala, umeak izan. Eta pertsona honek 35 urterekin 4 ume zituen, eta oso familia trinkoak dira, eta horrela asko areagotzen dute beraien maorieraren erabilera, eta nik esaten nion, guk Europako jaiotze tasa baxuna dugu, orduan horretan ez gabiltza fin. Gizarte aldatu denean, euskararen egoera soziolinguistikoa ere aldatu da, ez? Zertan aldatu da gehien bat? Ze bururatzen zaizue? Ze etortzen zaizue burura? Adibidez, globalizazio garai honetan, gaztelania mantentzen den bitartean, ingelesak geroz eta garrantzia gehiago dauka, eta euskararen egoera oso aldakorra da, ez? Adierazleak denbora guztian daude dantzan, adibide bat jartzearren. Eta hirugarrenik, hezkuntza sistemari dagokionez, zeintzuk izan dira azken hamarkada hauetako aldaketarik nabarmenenak? Zein etortzen zaizue burura horrela bat batean? Bai, izan daiteke, askotan aipatu den aniztasunarena, ez? Aditu batzuek superaniztasuna deitzen diote, anistasunaren anistasunean gaudelako, ez? Anistasuna zentzurik zabalenean ulertuta. Eta aldaketa hauek... Ez gara oso ondo moldatzen, egia esan. Bale. Bai, eta aldaketa hauen poderioz, irakasle eta aisialdi hezitzaien papera aldatu eginda, erronkak desberdinak dira, eta pixka bat tokatzen zaigu egoera honetara moldatzea, ez? Beste toki batetik lan egitea, beste tresna batzuekin eta beste helburu batzuekin, ez? Ibanek esan dit pixka justu nabiela, orduan marae hau saltatuko dut. Laugarren blokera pasatuko gara, irakasleen papera gaur egungo euskararen irakaskuntzan. Hizkuntzen irakaskuntzan gauzak asko aldatu dira, ez? Eta inork baino gehiago dakizue hori, irakasleen rola gakoa da, honetan ere, segurenik askotan entzuten duzu, ez? Irakasleen rola gakoa da hainbat gaitan, ez? Eta bueno, aldugun guztia egiten dugu, baina adibidez, hizkuntzaren didaktika egoki egiteko askoz tresna gehiago ditugu, askoz ezagutza handiagoa, berrikuntza handiak egon dira, eta ez da bakarrik hizkuntzaren didaktika. Oso garrantzitsua da euskal kultura, euskaldun izatearen nortasuna osatzen duten elementu ezberdinak transmititzea, kontzientzia soziolinguistikoa, hori gaur egun beharrezkoa da, ez, bizi dugun egoeran. Eta irakasleak eredu eta eragile dira euskararen erabileran, euskararen irakaskuntzan, euskararen atxikimenduan, gauza askotan, ez? Eta eredu izate hori hainbat modu ezberdinetan gauzatu daiteke. Gero Andreak eta Mariak aipatuko dute, beraz ez naiz horretan sartuko, baina elkarbizitzan, kohesio sozialean, hezkuntzak berebiziko papera dauka eta irakasleok horretan ere bai, ez? Orduan, eskola da, agian leku bakarra ezaugarri ezberdinak dituzten ikasleen topalekua edo izan daitekena, beraz, horrelako espazio bat eraikitzeak daukan ardurari buruz aritu gintezke, ez?
Eta esan bezala, eskola leku bakarra izan diteke ez bakarrik horretarako, baina baita euskaraz hitz egin eta eredu linguistikoak osatzeko, euskal kultura ezagutzeko, mundu ulerkera zabalago eta parekideago bat transmititzeko, eta bar. Eta, bueno, hiru tresna funtsezko bururatzen zaizkit, segurenik beste batzuk ere egongo dira, irakasleen lidergoa eta alduntze linguistikoa, Marinak aipatu duen bezala, horrekin lotuta berrikuntza eta formakuntza, eta noski, hau guztia ezin da bakarrik egin, hezkuntza komunitateko eragile guztien aktibazioa eta saretzea behar duelako. Beraz, bloke honekin amaitzeko, beste bileratxo bat maraean, gaur egun euskarazko ereduetan irakasteak aldatu dela esan dugu, 3 hitzetan, ze 3 hitz etortzen zaizkizue burura. Esan dugu, badibidez, hizkuntzaren didaktika eta euskal kultura, aipatu ditut. Zuei ze hitz bururatzen zaizkizue. Eta azken aurreko blokera iritsi gara, ahotearoan ikasitako hitz batzuk esan nahiko nituzke orain. Ikerketa egonaldi bat egin dut uda honetan, eta saiatu nintzen eremu ezberdinetako eragileekin elkartzen, baina hezkuntzakoekin ere elkartu nintzen, eta, bueno, orain partekatuko dituanak, bati bat lotura dute, dituanek lotura dute hezkuntzarekin. Ikusten duzuena, barnetegi moduko bada, Tehuananga Horraukagua izenekoa, eta bertan, zerotik hasita, nolabait, ze bateko maila izatera pasatzen dira, ikasturte osoa irauten dute barnetegi hauek 3 urtez. Eta ikasleek dena uzten dute honetan sartzeko, eta benetan berebiziko eraldaketa prozesu pertsonal bat izaten da. Eta garrantzitsua da aipatzea, hizkuntza ez dela bakarrik irakasten, edo ez bere horretan, eta badibidez, angilak arrantzatzera joaten dira, klasean zehar, eta orduan, arrantzaren eta sukaldaritzaren hiztegia barneratzen dute, tradizio hori, ezagutza tradizional hori, eta bar. Eta egia esan oso inspirazio iturri oso polita izan zen, oso giro ona dute, eta adibideak jartzearen, hau da beraien Maraeko egoitza nagusia, eta ikusten dituzuen egurrezko xafla horiek, deskribatzen dituzte tribu horrek izandako aurreko arbaso liderrak. Eta beraien bizitza historia kontatzen du egurrezko zutabe horietan. Eskerrak eta laguntzen daudela bestela. Orduan, tereo maori edo maori hizkuntzaren inguruan, labur-labur, 15% dira maoriak Aotearoan, urteetako errepresioaren ostean, eta horietatik 1.000 hiztun ditu maorierak. Hizkuntza beraien nortasunaren parte garrantzitsua da, beraiek Matauranga maori edo Teao maori, ikuspegi maoria edo maori mundua deitzen diotena. Eta guk hemen eskumenak izan ditzakegu, Espainiar edo Frantziar estatuaren negoziaketak izan ondoren, beraiek antolaketa politiko paralelo badute, eta tribuka antolatzen dira, eta tribuak burutzen du proiektu hau, martxan jartzen du eskola hau, eta bar. Eta aipatu duan baikortasunaren inguruan, beti esaten zuten, etorkizuna dirdiratsua da. Oso baikorrak dira, konfiantza handia dute, aldeko olatu batean murgilduta daude, eta esan beharra dago duela 4 belaunaldi hizkuntza transmititzeari utzi ziotela, eta 3 belaunaldi ostean aurrera pauso handia egin dute. Garrantzi handia ematen diote, arbaso eta aurreko belaunaldien lanari jarraipena emateari, eta adibidez, esaten ziguten, nik inglesez ezin dut hitz egin nire familian, ze bestela, gure arbasoek ez dituzte gure elkarrizketak ulertuko. Hau, guretzako oso arrotza da, ez? Baina ze polita eta ze indartsu aldi berean, ez? Eta aipatzen zuten, bide horria eta eredua baditugu, baliabideak falta zaizkigu. Eta horrekin zer ikusia dauka, gaur egongo gobernua, Zelanda Berrikoa, inoiz baino bortzitzena dela maoriekiko. Maorieraren irakaskuntza 2 modutan egin daiteke,
edo Zelanda Berriko gobernuak martxan jartzen dituen ingelesezko murgiltze klaseetan, ereduetan, maoriera ikasgaia hartuz, edo bestela, maorien tribuek abian jarritako eskolen bitartez. Murgiltzea edo elebiduna izan diteke, baina 5 urteko itxaron zerrenda dago eskola horietan, maorien 5% bakarrik ikasten du ikastetxe horietan, eta hezkuntza sistema ez dago beraien bizi ikuspegirako prestatuta, eta orduan talka asko egoten dira kurrikulum eta ebaluazio aldetik. Bi ikuspegiren artean talka dago oraintxe bertan, Marinak aipatu du dikotomia erakundeak eta herritarrak, eta beraiek ere, beraien erabakia edo da, ez hau, lehena iuiak, lehena tribuak, lehena komunitateak, eta gero batu dadila batu nahi duena. Garrantzi handia ematen diote hizkuntza mundu zabal batetarako sarbidea delako, ez? Aipatzen nuen mundu maori hori, eta adibide bat jartzearren, Piatalen izeneko irakasle batek azaldu zidan, berak matematika irakasteko ze metodologia garatu zuen. Ez dakit Moana ikusi duzuen, edo Baiana zuek? Badakizuen nola egin zuten navigazioa, ez? Izarren bitartez, beraiek lotura handia dute izarren bitartezko navegazioari, eta orduan ezagutza handia dute. Eta Piatalenek egin zuena izan zen, izarren navegazioa uztartu arbasoen ipuin kontalaritzarekin, eta hori guztia matematikara bideratu. Eta horrelako adibideak ugariak dira, eta pixkatera ikusten du, hizkuntza bere horretan irakatsi ordez, ze garrantzitsua den beste dimentsio osoago bat gehitzen diozunean, ez? Eta gero, maorien ongizateari garrantzi handia ematen zaio, plano psikologikoan, ez? Trauma handiak bizi izan dituzte, antsietatea handia dute beraien iraganarekiko, baina baita hizkuntza segurtasunarekiko, horri garrantzi handia ematen zaio. Irakasleen profila oso aktivista da, ohikoa da ikustea irakasle bat maorien arte martzialetan txapelduna dena, gero kapajaka dantza eta abestietan ere txapelduna dena eta irakaslea dena, eta askotan esaten dute, irakaslei ezin zaie gehiago eskatu, izugarrizko lana egiten dute. Eta, guretzako interesgarriak izan daitezkeen batzuk ja dagoeneko aipatu ditut, baina bizi berritzea komunitateetatik hasten da, zen nolako garrantzia ematen dioten hizkuntza mundu zabal baten parte irakatsita, eta eragileen arteko elkarlan hori, ez? Tribua, erakundeak, elkarteak, arbasoak, adinekoak, eta bar. Eta amaitzeko azkenengo hausnarketak, garrantzitsua da, berriro, agian nire buruari ari natzaio esaten, baina garrantzitsua da gure buruari aitortzea zenbat gauza lortzen ditugun, eta saiatzea diagnostiko realista baikor bat egitea, horrek baldintzatuko duelako gure lana, gure jarrera, eta bar, gizartea asko eraldatu da, eta berkokatze lan bat egitea dagokigu orain, eta bakoitzak egingo du bere esparruan alduena, eta ikusi dugu, ez, euskarazko ereduetan irakasten gabiltzanon kasuan, ze garrantzitsua den testuinguru berri honetara klabe edo gako berri horiekin lanean aritzea. Eta hori da dena nire partetik, eskerrik asko, ez dakit tarterik dugun galderak egiteko, eskerrik asko benetan zuen arretarengatik.